Etxetik ies egiteko kalea zeharkatzea, mutiko batek bakarrik egin lezake, baina kaleak hauek isilik hor dira. Etxetik kale hortan zu da guztion artean. Badira udan eguzkia sartzen ari den plaza, gutxi geratzen direneko arratsalde batzuk, eta landare alferrekoen etorbidetik heldu berri den gizon hori gelditu eginda. Mereziote bakarrik egotea geroan ere, bakarrik egoteko mereziote, bakarrik egotea geroan ere, bakarrik egoteko. Kalerik kale bakarrik, plazak eta kaleak gutxi, gelditzeko esan behar zaio andereren bati, eta norberarekin bizi dadila eskatu behar zaio, zeure buruarekin bestela mintzatuko zara. Mereziote bakarrik egotea geroan ere, bakarrik egoteko mereziote, bakarrik egotea geroan ere, bakarrik egoteko. Horregatik batzutan gaueko mozkortia berriketan hasi ohi da